Hortik egarrita bai jarraitzen degula batzuekin, haizeak arizumakoa kantatzen du berak, eta bueno, gaur behin baino beto, horrela ba, ondo egongo litzake, kantu hau, gaur egunari dagokionean ba, Ignacio Azkuaga, eguardion! Baita zonire, Martin. Bueno, kalditxoan egon gabe zurekin, inauden, ba, ikusten zaitut, Elizara, goten geranean, hortxe, hiletara askotan, Bai. asko tokatzen zaizue, apaiza guzti zaudete, herri asko, Hala da, bai, gero hoxe, gero eta gutxigo, eta gero eta herri gehiago hartu ditu, eta orduan, bai. Hileta horietan ikusten dut, lanpuska bat ere, claro, beti reiteratibo esaten dena ez duzuena izan, eta, claro, azken batean bat sentimentua nahiko paretsu, nahiko berdintxua izateia bat zerbait baten zaigunean, eta hortxe, ikusten dut gustora entzuten ditut zure sermoiak, aldaketatxo bat badaukan, hondik azten zeran, komedik ez? Egie da, guk bentajatxo bat badegu hemen dela gehienak elkar ezagutzen dugula. Ez da gauza bera, pertsona ez ezagun bat, o bat traturik egin ez du norbait enterratzea, edo despeditzea, edo igual tratu duki dezu norbait, eta bai. Hori zai. Beti herritan bentaja hori dugu. Pero gero esango izu zerbait azkeneko Antonio Marcijako eztabaidatu ginen hemen debate egiten ditugu, leitza eta sakanakoekin. Da, bueno, euskararekiko eta badaukagu hor desarrollatutako gauz bat, eta hor gertatu zanen hortan. Izango izut, sarri. Lehenik, bueno, zemuz, Eliz Barrutia, zemuz zaudete, temple honean zaudete, jendea ze gogortzu dago, ze sensazio, ze palpito egin zaudete zuen, momentu honetan lanean. Bueno, gu batez ere saiatzen egea eusten saiatzen egea. Eusten. Esango nuke, ez direla garairik gola fuertenak, ez? Erlijioa eta espiritualidadea eta eliza eta horien ingurukoak, baino, bueno, saiatzen ari gara eusten, eta nik uste dut, bueno, badagoela guandigane jendea interesa dukena eta. Bueno, gaur goizan entzuten nuen, hiru oizko erkidekoak eta Nafarrokoak aldaketak nahi dituztela ba, una profunda renovación en la iglesia. Lauak gaur irakurri dut, egunkarian, nondik iruditzen zaizu joango dela aldaketa horiek, la renovación profunda en la iglesia esaten dutenean, zut zer jakin dut, zu gutxi gora bera bizka nondik dagoeneko bilera batzu egina izango dituzu, igual oral goien den alta esfera. Eta gero denek ez dute berdin pensatzen, ez zenolako aldaketak o erreformak egin beharko lirateke. Nik uste dut hor hiru bidetan, nik ala esan dut, ez? Alde batetik antolakuntza mailan. Berriz ere beste modu baten antolatu beharra daukagu. Nik esango nuke jende gutxiago dela, pertsona gutxiago, apez gutxiago, segelarrak ere herri bakoitzean da gutxiago, orduan beste nolabait antolatzen saiatu beharra daukagu. Hemen pixkoat egin dena, hasi dena, dira pastoral barrutiak. Eta gainera gurea, nik esango nuke gehala Nafarro mailan pastoral barruti bezala, gehien funtzionatzen duna. Gure zonaldea da Goizuta Arano, Leitza Areso, Lekunberri Larraun, Araitz Betelu, Pasagurua eta Imotz. Eta hiru apez gaude isolidun, talde bat egin dugu baita ere, halako kontseju bat bezala denetako, eta bueno, saiatzen nahi geha antolakuntza mailan, hor beste modu baten. Garai baten zan herri bakoitzean apeza, eta beak bere jendekin, berak bakarri batzutan, antolatzen zu nahi zuen modu. Gaur saiatzen gera beste modu hortan. Beste alde batetik, baita ere, renovazioa izan daiteke eliz mailan. Ze gauzek espiritualidadea nola landu, nola aiatu gaurko egun eta egie da, fedea eta espiritualidadea eta ez direla aldatzen, baina bai egokitu behar direla. Beti berbera izan da ere, egoera ezberdinetan erantzun ezberdinak edo eukiditzazke, ez dakit. Beti ez kontrajarrik. Eta gero bestaldetik, renovazio pertsonala, eta nik uste dut obispoak hortik iztela. Euskal Herriko lau apezpikuk, baita ere oain garizunako gutuna da hoi, eta baita ere gonbidatzen gaituzte, ez bakarrik esatea bai, aldatu baizik eta guk, bakoitzak ze aldatu behar dugun da garizuma hortako bide aproposa da. Aproposa. Bueno, apaiza berriak eta gazteak ere, etortzen zeate,
eta zeuk ere aldatzen zeate, esan nahi dut, claro, irakurketazuk evangelioan egin behar dituzu taula, baina ez da berdin entzulean baren baukazu Eliza dela 60 urteko persona bat, edo agoaingo bat, gauzak aldatu ikia, sozialeak aldatu ikia, eta bere batzuk transmititzen hor mezu bat berria eta egokitua garaiuntarako ere jakin behar duzu. Hala da, bai, eta gero egie da, pixkoat ze jende daukezun arabera, baita ere, gazte talde baten edo batek esin igual modu batera eta gero ez da euskaradeko jendekin beste batera, beti mezu berbera emanez, ez da, baina zuen diozuna egokitzea eta hor ere asmatu beharra dau eta ikasi. Adibidez, hasi zeate ez hainbeste gizona eta el hombre eta gizona, hasi zeate gizakiak eta esate giza persona, bat bestea, emakumea edo gizonezko, hori mezu hori uste izuetan. Hori izan duzan nik uste, erreforma liturgiko egin zelaik, egin ziren, izkuntz guzita, itzulpenak. Eta presaka bezala pixkoak, esan genezake. Orduan euskerazkoa nik uste hor hanka sartu zutela. Erderaz jartzen du el hombre, beti hombre, erderaz hola jartzen du. Eta orduan euskeraz, erderaz hombre jartzen zuen guztietan gizona jarri zen. Bai Biblian, baita liturgian ere. Batzuk esan zuten garai hartan. Gure izeba, San Maria Dolores Agirre, herri erratian da, programatu gizuna, eta basarrikin da, euskera zaintzakoak ziren. Eta beak, hasieratik esan, hanka sartu dute, gizakia behar zuen eta ez gizona. Hor, bereiztu behar da, euskeraz diferentea da, esatea gizona, bai gizon bat delako eta ez emakumea, edo bai gizon emakume, orduan gizaki hitza badaukagu euskera, zerderaz, zailego da. Zeitz jarri. Orduan, oaingo itzulpen berrian, hoi aletik garen duzen, itzulpen berrian ikustet oso egoki jarri dutela. Lehen, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Orain da, jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eta, haintzatzen hori, eta pakea lurrean, haren gogoko, lehen gizonei, orain gizakiei. Euskeraz, badegu itzule eta egokiagoa da. Erderaz zailago, Erderaz, ez dakit nola ingo duten, zailagoa da hori erderaz adieraztea. Ez dakit nola egin zuen, joan aste santuetan, nik komentu goten naiz beti eta anerudera zaitzeia, eta bat izal hombrean jentzen diuzue gurutzeari, hasten zeate besotik eta hola, izal hombre eta beago hartu zan, ara, izan diapa bane. Aburrengoan biharrenen, ez da nola esan zuen, baina aldatu intzun. Hor zegoen homiliako apesa ezken. Hombre, ez da erresa, itxura bat, ikeragarri egutzen duzue, hombre. Arturi daukazue, memoriz ere dena, gauza duzio denak, eta... Bai, gero hori egokitu. Baina hori, euskeraz nik uste dut linguistikoki betaja hori daukagu. Oso ongi bereiztu daitekela. Baditu, euskera beste gauza askoetan ere olaitza batzuek, baliotzen dutenak erderaz ez dauzkanak. Hori da. Esaten neunean eguardion. Eguardioz, alakorik ez dago. Oso polita da, non bezala, eguardion, eta erderak ez dauka. Erdera daukazu uste. Hala da. Bueno, orduan Florentziorekin zemon gustora zaude. Lenguan irakurri nioen berari ere, bi horri heldu ziren egunkari batean, da bizko urtea, nola bete duen, da, Nafarro. Esaten zuen Nafarroa políticamente es muy compleja. Eta, arrazoi ez zaio falta. Egia da. Nafarroa da komunidade bat, pues bai, anitza, esaten da, bai, ala da, ez, eta goizuetatik Kortesera dena Nafarroa da, baina dena ez da berdina. Heterogeneoa da, bai kulturalki, bai politikoki, eta baita ere, esan genezake, paisaiari dagokionez, eta Nafarroa heterogeneoa da. Dena guartu da. Alakoa da, ez, batzuk, igual Nafarroa herriberarekin identifikatzen du, beste batzuk igual gure zonaldeekin, eta dena Nafarroa da zuk esan bezala, eta heterogeneoa da. Eta gero jendea bezala da, baita legebiltzarra. Legebiltzarran ere daude sentimendu desberdinak asko. Eta, klaro, oizko batek ere, danakin konbibentzia bat behar du, denakin gutxiora, eta, klaro, berago hartu inda Nafarroa nola da. Igual behar bada, zaudenean Hueskan edo zaude Alicanten bizitzen, zuk ez dakizu Nafarroa zer dan etorri arte. Bai. Klaro, hau askozaz ere anitzagoa da.
dena, beti, errealidadea beti da anitza. Beti da, osea, sekulan ez da dana homogeneo eta zera, baino egia da Nafarroa are gehiago dela. Eta orduan, honek alde hortatik bazaukan bentajatxo bat. Hau Gartzela mundutik heldu dela. Askotan aipatzen du, eta egia da Gartzela mundun oso jende ezberdina ezagutzeko aukera izan duela, eta batez ere prejuizio gutxiago eukitzera nik uste dut laguntzen dula mundu horrek. Eta nik uste dut behintzat ala etorri dela, gero ikusiko dugu, baina behintzat etorri da berak aurreneko egunetik esan du todos, denak, dena ditula eta ez duela egin nahi bazterketaik, eta hori ez da erresa, heterogenoa dela, baina Hortxe daukagu edei bat, banekan, bai, jepa, metxen elkarrizketa batean nago, eta esango izun berehala ze jorratuko ditugun. Hemen daukagu arazo handi bat medikuarekin, leku askotan bezalaxe, baina totaloa, eta esango izkizu pixka batzuek, medikuaren asunto batekin. Bai, gero inauteriak jarraitzen dute. Azte honetan ginen zen Aldazarriz, horrengoan Gorritin eta baita ere Baraibarren, eta, bueno, pixka bat oindikan ere giro horretan honan ondo basatu nahi duna, inauteria bintzago gotxu ondikan ere bai. Eta gero, kirola egipatu behituzut ere bai. Bai alde batetik futbol taldea, Ibarren maila nola sendo 1700 biztalearekin merito handia duen. Eta gero, betelun, bi pelotari proiezio ikeragarrikoak etorri zazkigu papatean. Aspaldin pelotari iztutzen izan du, eta Sotiletan Atzabal da horri buruz ere aipatu behar ditzuke pixkatzez bai. Bale. Oso ongi, leitu lasai. Bai, venga, bai, agura. Bueno, hortxe dituan egon bai, Euskal Herri irratiak lehituko ziala ba, mostala orden gutxi, emango kronikatxoa nahi dukie, eta, bueno, pues horrela ba, emango diegula. Bueno, eta Florentzio horrela, eta Aita Santua ere aipatu behar ba, denak ezkarekin gaude. 19 egun, hogei, ja, da amezkean, gora beratxua dabile bere, eta ez dakit, zuek sensazio daukazuen, aterako da, oin kontatik edo... Oso itxura honik ez du. Ja. Esan egin duke, eraman zutenetik, garbi zegoan berak, hortan eutsi dio azken erarte. Esan genezak, beak inalekin ditu, bazara mazkin 2 aste, bronkitisari, esaten zuen. Baina, eta egiten zituen jendea hartuta, egiten zituen bere etxen. Errexago berarentzako, baina joaten zienak esaten zuen ez zegoela ongi. Eta ingresatu zutenerako ez zegoela. Baina nik uste eta hasieran espero zuela, pneumonia bilaterala eta hori tratatu, baina geroztik komplikazioak eta momentu enten zaila da esatea, ateako den edo ez, oso zaila da esatea, baina eta ateratzen baldin bada ere ze egoeratan. Orduan, momentu komplikatu xamarra da. Mobilidadea ere oso eskasa dauka eta gero nola ateratzen den. Esaten da beti Aita Santuak hil arte, alemana aldeintzun baino lehenago, ez? Arrek utzizun... 1200 urtetik, Celestino bosgarrenak dimisio eman zuen, 1013 mendean, eta geroztik, Aita Santu guztik hil arte. Egondu dira, Benedikto XVI izan ez dira. Hortan, adore handia erakutsi zuen. Beak bere burua mugatu ikusi zuelarik. Eta nik uste, beak ere bizituzun oso gertutik Juan Pablo Bigarrenaren azken txanpaudea. Gizajoa oso izkizegoan eta seguru asko Aita Santua gaizki balin badago beste batzuk hartzen duen. Ez gobernua. Eta nik uste, Benedikto XVI horregatik dimisio eman zuen, behar du baino lehen. Eta bain Frantziskok, ez da bit. Nik uste, eta hori egia da, burua ongi daukela. Burua oso argi. Denek esaten du, baina beste aldetik osasun egoera oso komplikatu. Egia zan oso maitatu aintzaigu gizona hau, Frantzisko, oso atxekinen zan edo dena iruditzen zizaigun Aita Santu on badezala. Nik uste oso jarrera pastorala eduki duela. Pixkoat munduarekiko elkarrizketa, Vatikanoko bigarrenak eskatzen duna, halako, Oserizak
bere eskemak eta bere doktrina eta bere fidea dauzke, baino horrek ez du esan nahi besteak gaiztoa dienik. Orduan, besteekiko hori aurkezteko modua oso importantea da, batez ere besteen borondate on hori nolabait ezagutuz eta elkarrizketa giro hori sortuz bezala. Eta nik uste hortan maisua izan du dela. Pixkoat, Vatikanoko bigarrenak ohidu batez ere aldaketa. Ez du doktrina aldatzen, baina bai jarrera eskatzen du. Orduan, lehen pixkoat kondenaketa. Ez, bai, kondenatuta daude, hola pensatzen duen, eta hori ez da gaur egun izan. Eta nik uste Frantzisko izan du dela hortan maisu handi bat. Bai, Rikatzako printzipioik eta bizke bat horrela baztertu gabe, atzeatu gabe, irikiago askoz ere, eta sektore askotara ere iritsi nahi izaten zuen bere mezuarekin danak jangoiko nesemeak gehala, eta dena daukagula hemen eskubidea geure, Eta guain ikusten da, zenbat munduko zenbat liderrek eta lehenkoan Lula da Silvak meza bat antolatu zuen Frantziskon alde eskatzeko, bere residentzi pribatun, meza bat Frantziskon osasunan alde eragutzeko, edo eta bueno, Gero, baizu, mingainak luzeak edo hauek edo alak baizu esaten dute argi damutut izaien, hau ateratzea urrengoan ikusikoek, nola etorriko dan, konservadore hutsa lehengoetara bueltatuko dana, holako entzute juzu, kalean, tabernan, kafe hartzeko garaian, bada posible, dena da posible. Dena da posible, baina egia da ez dela oso erresa aldaketa handi bat egotea. Azken finen honek 12 urte eman ditu, 12 urte eman ditu, eta kardenal elektore gehienak berak izendatutako hori. Ez du esan nahi berak izendatu ditulako, berak bezala pentsatzen dute. Horrek ez duela esan, ez da hola, nahi eta nahi ez. Baina bai egia dela oso kontrakoak ere ez direla. Orduan, beti aita santu aukeratzeko behar da kardenalen bi herenen botua. Momentu honetan, bi arasiko balitz, 137 kardenal elektore daude. Hau da, 80 urtetik berakoak. Eta beharko lirateke 92 pertsona berberari botu daude. Horregatik, bilatzen da konsensuko kandidatu bat. Eta gaur egun dauden kardenalen artean kontsensu bat bilatu beharko dute, bi herenek behintzat bati botu emateko. Horregatik, ez dut uste oso aldaketa handia egongo denik. Hombre, bizkaiat gauza prestatzen eta pentsatzen da nola joango dan, eta irautearekin, izan honek, ez batean horrela eriotza etortzearekin eta, bueno, ematen du markena, desiatez, gauza guztia danak joateko prestatzen, eta ikusiko da, zer gertatzen dan. Baizu, pelikula ikusi zinen Bon Kalabe. Ikusi dut pelikula. Nik egin ikusi ditut, Oskarre zatuki dautzen pelikulak, hori bakarrik ditut izan ikusi gabe. Bakarrik ikusi dut. Bueno, majo gaude. Komplementatzen geha. Bai, egia. Bai, lagun batek ez duten Donostiko lagun batek gau honetan, zurekin ikuste, ongi lotu bere pokoa, eta ekarrik ekan da. Bueno, eta zeatea zinun pelikula? Bueno, pelikula da, orduan oso guztore ikusi nun, oso guztore ikusi nun, iruditzaiten puntu batzuk oso ongi eginak daudela. Lortu dute, giro hoi, pixkat hartu giro hoi, gero ikusten da, bueno, igual alderdi humanoa hori badago, existitzen da, egia da. Akaso pixkat esageratu, baina egia da, hori hola dela. Badaude bi gauzen, ere ustez pixkoat errealismo puntu bat kentzen diotenak, ere ustez badaude bi puntu, asko ateratzen dela kanpotaka, konklabean egoten dira, barrunen ez dira ateratzen. Eta beste batui konfesio egin zer ikusia dukena. Eta, bueno, gero guain ez dugu hemen ingo. Baina, gauz batzuk, baina betire pelikula bezala, ongi dago. Gustora ikusi oso ongi egina. Aktore principalak bikain egiten du. Eta, bai, gustora ikusi. Tapak batzuk ere bota, eta gustora. Erki, nahi gojongo ea. Ikustea, nahi mundu balen badago, Bueno, paisak eta gutxiago, monja gutxiago. Eta, claro, ni beti izan dut eta, beti haitu izan du beha izketan, paisa goide bizimodu hori, horiek lepoa logi eta horiek eta hau, eta kategoriko biziek, ustez.
Eta gero eta gutxiago apaiza. Hain nuna balitze dut, nola ez bagiko egiten, ez? Hain fenomenua, gara jote bintzat asko entzuten horrei buruz. Eta, klaro, hau apaiza falta, eta gero monjak ere pena ematen digu. Gero eta gutxiago, bat hildala, beste gaixo daukat ere bai, eta pena ematen, nola behera dijo azten alderdiotatik, zengatik konbentun beti ondo dira, eta meza egunero, eta giro polita eta txeginetako xoa, eta ez egit, oitxura horretan, baina, honen soluzioa zaila da. Oso zaila da. Egia da, gure herriantzako oso aberasgarria da. Bai. Batzuk eukitzea, eta gainera lekun berri baten aldatzen bai, eukitzea, baina gero aldatze txikiagoa da. Eta gaur egun lekun berri zentro bat bilegatu da. Eta momentu bat eukitzea oso egokia da, nire ustez. Baina egia da, bokazioak falta direla. Bokazioak. Orduan, lehengoak zartzeie, oan azkenekoa Iben Angeles, Etxeberrikoa, eta zan emakume bat, isilia, horre boten zen, bat ez dala partai gabe, baina bere utxunea nik ikaragarri sumatzen dut. Horre boten zantokien, egunero, bere orazioa, bere kantak, eta bai, eta ez dago berarentzako beste inor, ez da bere horrezkorik ez dago. Hori joan da eta oso zaila da gaur egun, bai. Eta paizanakin zeitzen den, igual, berdin, nola herrietara etortzeko, gero Iruña joan da ikusten dira paiza gaixego, da haietana badokate beren funtzea, zuek hainbeste lan ez dute ingo, haietanako, bai. Pixka diferente gaur kontu da, apez diozesanoak bakoitzak bere lan eukitzen. Barrokik, edo bere zeak. Iruñan asko daude estudiantek. Ikasle, etortzen die, Opuseko Unibertsitatea, lizentziatura bat itea eta hori. Orduan hoik, egon daitezke hor residentzi baten, batzuk laguntzen du, aste burutan, mezak ematen eta beste batzuk igual, eta gero Iruñan ere ikusten dira Opuseko batezak, pixkat aparte, bere lanak gehiago dedikatzen dira, behar dituen eskoletan, bere unibertsitatean, klasek, orduan, egia da, bere lana da, baina pixka diferentea. Herrietako apaizak... Berroi herritan daudela eta ez da kontu ere. Herrietako apaizak zaila dira, bai. Momentu honetan daude, seminarioan 10 lagun, Iruñan. 10 lagun, baina Donostikoak Iruñekoekin daude, bat bakarra baita, eta nonbait Bilbokoak ere heldu die Iruñera. Piskat seminarioak ez da hit, handitu nahien pixko bat, zonaldeko seminario bilakatzea eta gutxi batzu badire, baina ez dira nahikoak. Hemen soluzio bat bilatuko zinuekela ba, hombre, Juan Maria Madoz gelditu zanean ba, egia zan, zauzkan herriak nahiko elizkoiak. Muiro beti elizara desente joan da lekua da, hiri bat zen ere bai, beti oso ondo eraman ditu, eta Ibar, izan du da, San Miguel Liza, dakit horre, San Migueleko bidean, eta gare bateko azpiroz gizonarekin, da gero, dakit Ibar, da zentro bat ere bai ez da. Hor, seimentu bat, merezi dukie joaten zirenak, hain fin Lizera ba. Soluzio bat horre bilatu nahian zabiltzete? Hori pixkate Iruñetik edu behar da, eta egia da asko atzeratzen, nik esan diet askotan, eta baita ere alkateak eta idatzen zioten obispoai, nik obispoari esan nion, Mikaio nagusia ere bai, eta hasieran uste zuen rekuperatuko zela Juan Mari. Hori zan, oain ja hartu die, gaizkire ez dago, baina bueltatzeko modunez. Oain, ez da, hortxe dabiltza. Igual guri ematea, baina gauz batzuk ere hor baditugu, antolatu beharra, eta hortxe, ikaragarri gustatzen nahi da. Muy ondo, dauzkazun apese txiko huespeda, haiek indarrondiko izango dira haiek. Haiek, gare, balukia pensar, maiatik? Hori da, hori gaztetxoa die, unitxoa die, baina... Jolin, amaue ikusi nonean, orain, pixka bat minbizi, gero, esan non, jolin. Emakume batek, amarume, mundun tekarri, dunak, zein justizia, dena dira justiziak, baina emakume bateko la, ez dakit, iruditzen zait, amak mekatzen dituen persona, iruditzen zait, ejemplarra, bidezgarria, eta utkerazko pena mantzian ikusi nunean, nola bai. Hobekixo da, bida, ematen du, aterako dala, aurrea.
Pues a ver, hor Mario Jesús berri maile asko ere badeu, eta a ver, bihurtzen diguten zerbait, eta bai. Askotan, hitz egin da dau, eta lehenko astean bertan hitz egin bikario nagusi egin da, egin da zuen zer herrioikina. Bai, haik ere Nafarro mailan gauza asko ditu eta... Bueno, eta bere zure kolega, sasoikoa, gaztea, Santi hori, salto eta brinko dago, bueno, hangan zankada oso amateu. Eta bestea berriz, veteranoa, eta bueno, viajeroa, desente da, Lourdesa, Santa Pola, arata honeak, claro. Hoi dugu duzue, liberatua bezala, utzi beharko diguzue, bere agidera ba, nahiz eta oso ondo egiten ditun egin beharrekoako indikan ere ondo dagoela. Ongi dago eta aktibo dago, baina egia da bakoitzak bere faseak okitzen dira. Orduan esate baterako katekesia eta gazten pastorala eta guzti hori guk egiten dugu. Hori da. Beha, pixkat horre ditzen. Baina, bestela kulturako mezak emateko eta atope. Atope, eta beharrik. Etortzen zezkigu asteburutan, Jose Maria Aleman eta gero Peio Txabarri. Bida. Eta basaguru meza bat ematen betele Pako Beloki. Pako Beloki ere, bai. Oiei eskerrak. Moldatzen zen, lortzen deu, bai. Zonaldean oaindik, denetan ezin dugu eman. Baina, denek badue igandero mezaren bat, etxetik 5-6 minutura gehienez, bai. Bueno, eta noizbait dene igual galdetu izan dizut, baina mendialde honetan, Goizueta, Leitza, Lekunberri, Basagorua, Areso, izaugarri bat zerbaitena zaitatuko zinake, bakarron bat bada pasio gehiago erekin, ikusten dituzu arpegia pasio gehiago erekin, zu ze sentsazio daukazu edo nola percepzio bat daukazu, herri honetan edo gutxi bera berdintxu guzti dira. Aldatzen da, batetik bestera, aldatzen da, sumatzen da, bakoitzak bere ezaugarriak ditu. Dira. Hemen, bueno, nola esango ginuke, esate baterako hola momentu honetan, portzentai aldetik. Katekesira etortzen direnak eta parte hartzen duen batez ere gaztek eta portzentai handina Aresok du. Aresok. Bida. Hor meza edarrak emantzen duzien den usan telebiztan. Eta mezak eta umek eta parte hartzen du eta gainera herri txikia da esan nahi dugu. Horregatik olako herri batean igual katekesen ditugu bi talde, bat egiten dugu lehen hezkuntzakoak eta beste bat demi atxikoak. Bin artean 15-16 ume badie. Hor badago portzenta hendikan, dezentea. Beste herritan, bakoitzak bere gauzak baitu batzuk badue, lehengo tradizioak, goizuta batek horre izango litzatek beste alde, gazte aldetik oso gutxi, apenas ez dago katekesirik, hori da, gutxi batzuk komunio egiteko, eta aurten esate baterako komuniorik ez goizutan. Baina, esate baterako goizutan, lehengo tradizioek badude bere indarra, San Anton, Magdalena, koru badago ere parte hartzen duena oso ona, tiarro guztietan da gauza berezi guztietan, orduan bakoitza badu berezea, gero Leitza eta baita ere izan du da, hoedik gane badu, bere katekesi talde, egin egia da, pixkeka, beruz bezala. Leitza Eliza hundia. Hundia. Leitzan beti hundi behar dela dena, esaterte, udaletxea elektarrilea hundia, Eliza ikaragarria da. Askotan sakabanatuta oso jendea edo, gero apaizak askotan alegintzen zeate, pixkea bildu zaitezte edo gerturatu zaitezte eta igual giro goxo bat baina bakutxa... Jendeak bere oitura ukitzen du, bere tokia. Eta sumatzen zuen, horre falta delaik, bere toki. Lehitzen hor eguneroko meza ematen dugu Iriarteako kapilean. Eta hor badago 70 lagunetzako tokia, eta hor earki goxo eta asteburutan da gaur esate baterako lehitzen emango dugu, Elizen, pixka gixo, seguro asko eta zure maite duzun betelun nola ikuste duzu? Betelun sartu zina? Nire aurreneko herria. Oan dela jauta herrik bost herri izan duziran, betelu harri bat eio, azkarat eta hintza. Ogeietik gora, baintza? Ogeita bat urtean, baina ogeita bi itera. 2003an aiatu dutzen. 2003an, eta, egia da, aldaketa sumatzen dugula, baina lehen esan dedana,
eusten digu. Eusten digu. Horre, ostiralero meza ematen dugu, Residentzien ondoko ermitatxo. Bai. Hor jende dezente. Mira, ostiralen 43 laguntzu. Mira. Iandetan betelun meza egoten da igandero, lan betetan hor araitzen, zapale bat. Eta gero hor katekesi ere egiten dugu, bai eguzikoa, eta bueno, egia da, usketxi dela, garai batekoakin konparatuta, baina taldetxoak mantentzen ditugu edade guztietan. Badaude, konfirmazioko taldean, 8 gazte badie, hor araizkoak. Eta gustora, oain bikaro, hor belaunaldi guztik, tokatu zaizkit, urte guztioetan, eta batzuk dira, nik ezkondutako semea da bak, eta hola, eta bai, eta polike da, hori dira. Eta hemen lekun berdin nabarmentzen dira konbentuzaleak eta parrokizaleak? Nik uste dut bat egin dago, baina asunto, bai. Egunero komeza ematen dugu komentun, eta horrek ere asko elkartu. Gero, bueno, nik uste dut jendea gilo joaten dela, ordu arabera, bai. Batzuk, behatzitan nahi godue, gero ja meza entzun eta libertauen oit komentura joango ie. Eta batzuk igual, gaur igual futbola duket, edo zerbait duket, eta goit behatzitan entzun da, bestetan 11etan da, baina, bueno. Eta zu 50 urte bete berria zaude. Dela demo gutxi 50 urte, klaro, esaten denean 50 urte zifra borobila da. Gaztea oraindik askoentzako, ez zain gaztea beste batzuentzako, klaro, segun ondik ikusten da. Eta zu person bezala zer, haizea lortzen zuzin euskan ametsak? Bueno, ez dakitola amets handi egirekin, baina, bueno, egie da, honea etorren ditzen, enekin zenbatxu denboran egongo tenitzen, hemen, eta berez, banara mazki 4 urte hor 5 herrioetan, aipatutako 5 herrioetan, eta gero oizkoak aldatu nindun, izan Huitzi Gorriti, eta horna Berriozar, gero Berriozar utzi eta Lekun Berri, gero bialdu ninduen Erroma 3 urtetako. Nio dira etortzen dizela bakazioetan, eta hemen ematen ditut mezan, ingurun. Beti ez galdu kontaktu esaten. Eta gero Erromatik buelta, zonalde osoan, beste modu baten, ekipoan. Nik uste askoz modu egokiagoa lan egiteko gure zonalde honetan. Eta, bueno, gustora zaude? Oso gustora. Jendekin da, jendeak horren beste urteren kabun, hori gehienak ezagunak. Nik eskerron handia sentitzen da jendek, higiengo kiarri batek oso ongi tratatzen hau, zean, ezagunak, gauza asko bizitzea, ez, tokatu izan dut zait herri hauetan, orduan oso berezia dira, bai. Gustora. Gero bidai asko ekin dituzu, horiek zu zeraialakos barruan oso viajante horietako bat, ala Elizago obligatzen zu ere bai, zure karguak eta zure lan bideak ere obligatzen zu noizpik joan behar izatea bat, pixka bat. Bi klasetako batzuk izaten dian ere gauz, egia da nire bidaiaria izan duen izela beti, eta oso gogoko dut, beste kulturak ezagutut, beste lekuk, eta oso gustora joaten naiz, lagunak ebaitut, eta tartega lagunak bisitatzea, eta bestetik ere urte hauetan zenbait eginkizun enkargatu izan dizkite bizek. Batez ere ordu naiz moja batzun bisitadore bezala, eta beste batzun komisario bezala. Eta orduan munduko leku ezberdinetan ikun, gehienak Latinoamerika, baina toki diferentetan ikun monjak, eta viajeak itea tokatu izan zain. Izan dut Angola, Filipinata, Australiara, munduei buelta oso ematea egokitu zitzaiten, 2022an, uste orduan, 5 urte ziren Elkanok, aurreneko buelta eman ziren mundu, eta anitu batu zitzaiten avionez, baina oso Australiara joan izan, da gero handik Txilera, eta gero buelta bestetik. Eta orduan, batzuk izan du dira lan pastoralagatik, oso interesgarri, eta beste batzuk, pikaguna bisitatzeko edo... Jaketa inozelekuetan izan duzen, da badakite izan duzen bere garaian Palestinan, Gaza aipatzen duzen hortan egon duzenean? Gazan beti zaila izan du da sartzea Gazan. Pixkoat, Palestinak ditu 3 zonalde bezala. Bat Zisjordania, baina dago bitan, eta hor dago bat Belen eta dago hortan, Belen Beitjala eta Beizegur, bestea hor Ramala eta guzti horiek dauden hortan, eta gero Gaza. Eta beste dutan bai egon du naiz, Belenen eta bitan. Baina Gazan sartzea beti izan du da zaila. Beti,
eta askotan, gerraren aurretik egondu dira bestela gozeak, baina askotan baita patriarkarentzako beti ez da izan du sartzea eta beti joaten da, beti latinoen patriarka urtero Gabonetan meza bat ospatzera gazakuekin eta zenbait urtetan izan dute 2 egunez utzi gabe sartzen da. Orduan, haren naiz egon du, baina bertako parrokoa lehen egoten zen Belenen, Beitxalan egoten zen, eta ura ezagutzea tokatu izan zen. Harrekin egon da izan. Mira. Hombre, pena handiarekin ikusi izango dituzu azkeneko hilabete horietako gertaera guztia danak. Ni zait Eliza, ni uste Eliza mintzatu dala, askotan da guzti da Eliza, asunto honetan, mintzatu dala, eta Francisco bera aita santua beti horrela ba, hori amaitzearen alde eta pakearen alde, eta bueno, harako nehargarriza eta tristura eta odol isuriaren aurka mintzatu dala. Elizak beti pakea bilatu behar du, eta jakin behar dula baita ere, bitartekari lan hori iten, baina beti pakearen alde, eta ikustizi guzik, eta nola bete esan dut. Hor gainera gertatzen da, hango kristau kopuru ondina, oso portzentaje altua, dira palestinarrak. Donde Elizaren bihotza beti haiekin egoten da, haiek direlako, bere, oain horrek ez du esan nahi, judaren kontra, dagoenik eta gutxi batzuk ere badaude, eta Elizak bilatu behar du, justizia, egia, pakea, baino egia da, esate baterako Gazan daude, 300 bat katoliko eta 600 bat ortodoxo kristau, 1000 kristau, 2 milioien artean 1000 dira kristau, baina danak dire hango bertakoak, palestinarrak dira. Eta bere hizkuntza da arabea, han meza ematen dute arabez, eta egunero ematen duen ezan. Bueno, gertatutakoa oso tristea izan du da dena, hainbeste eriotza eta hainbeste. Orain, biziak aurrera egiten du, eta orain aurrerantzean, ikuste duzu ja, 2 alderdi oso desberdin daudela. Atzo bertan bildu ziren Arabek, Egipto pixkat buruzala proposamenarekin, 400 milioi euro edo dolar gastatu beharko dira uedana berritzen, da horrela gero bestetik dago Amerikanoa, Rubioa, hori, esan ez, jarri behar dula zerbait maravillosoa turisten zarako eta horrela. Hombre, 2 alderdi daude, logika bat limixikoatu, dudarik gabe. Gaina batez ere jendearengan pentsatu behar da, hango jendearengan. 2 milioi personan, txegora, ez da 2 milioi pertsona eta bertakoak sentitzen direna, eta han egon nahi dutena. Ez da, eta egunero, hango parrokoak eta egunero egiten du kronika txiki bat. Zer pasten dien, eta nola dijo, eta zegiro dagoen, eta beak dio, azken egun hauetan jendea dago oso etxitua, oso momentu txarrean, moralki oso baju. Ematezun, itxaronpipen pixkoat egondu da oain baitutagoak eta aldatze zeakin, interkambio horrekin, da tregua, suetena eta hori dena, baina berriz ere giroa dago oso komplikatu da. Bueno, eta Netanyahu, alde batetik por crímenes a la humanidad, el Tribunal de la Haiak uzkatu beharko luke. Gero beste bat juizio bat jangoikoak, ez? Zuen esan ez, jangoikoak. Denok izango du. Baina harrak ere bai, ez? Bai, jakina. Zein jakingo deu lehenago, jangoikoan ez deu gaingo? Ze martxa ematen dion? Segun ze bat egoten ean mundu eta... Ondore gaingo da, baina Nurembergo juizioa bezalako bat sekulan ikusikote dugu. Iruditzen da ez. Mundua dagoen momentu honetan ikusirik babes ikeragarriak ere badauzkala, ematen du ez. Mundu honetan garaile ateratzen direnek ez dute horrakorik edukitzen. Ez, keba. Galtzarentzako. Hala da, mundu honetan pena da, ez da justo, baina mundu honetan normalen hori izaten da. Zutran Donald Trump azinen gaur ez aurre hor beste mikrofono hortan, ze esango zineko laixe bat batean, zer esango zineoke, apaitza bezala, pake eta jangoikoaren hitza aberasa horretatik, zerbait esango zineoke. Ba, ez dakit, horrena... Arroputza ez izateko hainbeste hitza. Horrena entzun ego nire, eta gero, bai, ez dakit, nik uste dut mundua momentotan oso komplikatu da daula, eta orduan bakoitzak bere postura
aurkezten du, hemen danak dira bere burua pakegile bezala, eta denak zera bezala, eta hori da teoria, baina bai gustatuko litzaidake praktikan esatea, baina bera hola gertatzen da hemen, bestea, oain, entzuteko presta dago. Hori da. Arroga, jende arroga txarra da, arroga... Bere, nik uste dut, esplikazioa, bere azalpena, bere kosmobisioa daukate eta ez dituzu aterako hortik. Bai. Eta datuk eriltzeituen nahi duen bezala. Eta orduan bere esplikazioa, bere koherentzia hortan, irituko zailo igual, airiela ez da gizene... Pasak etxarrena da, Inazio, proposatzen dituzte armamentuen, gora armak, eta behin eta Europa honain armatu behar dela, eta horrein armatu behar dela, eta jolin arma badakin zer diren. Arma destruzioa dira, negozio ikeragarria, batzuen zarako, gutxien zarako, pobrea horren aldikan zaitu dute oso pobre, eta ez dakit, arma kontu hori ez da behin ere horla egokia egia esan, baina, bueno. Eta batez ere gaur egungo armak. Hombre, pentsatu. Armakinaz txikizio eta itegien, bai. Zera, Putinik esaten zuen atzo, que Europa se arme tanto, no es bueno para la paz. Eta berak, zera, mila ez dakizen bat tanke, 6.000 cabezas de nucleares, eta berak dauzka, eta no, es que Europa que se arme no es muy bueno para la paz. Vaya jeta, Bai, eskala da, batek balin dauzka ez dakizen bat arma, besteak... Bai. Komerik eta, bueno, zuek pixka bat, zuen zermaietatik eta, pixka daipatu ingoitu ze gauzoiek, eta errezatzeko pakearen alde eta horaxe. Batez ere, momentu honetan batez ere, hori da gure esku dagoen errezatzea, kontzientzia hori ukitzea, nik uste dut importantea dela, prejuiziorik ez, gorrotorik ez, halako, oik dien ikusten denak. Oso zaila da, gero praktikan, baina bintzat prejuiziorik gabe, gorrotorik gabe, adiskidetzeko bideak bilatzea, soluzioak eta... Baina justoa, baita ere justizia, oso importantea da, dozen soluzio... Eta beste gaur bat, bitak gaur izan ditu bera ez da baidan ere, etorkin asko heldu da, asko behar dira ere, segun hainbeste lanetarako, eta, klaro, dira kultur desberdina, religio desberdina, izaera desberdina, eta orduan, geotak iago eskatzen digute konbibentziarako egokitasun bat, molatu behar deu. Dana molatu behar deu. Bai, nik uste hor, fiskal mentalidade irekia, harrera honekoa, etortzen denak ere bere lana egin behar du, integratzen. Hortik edu diren apa, Amerikatik eta hola, nahiko lizkoia dira, ez? Asko, zareike, bai. Igual ez dira inbeste praktikantea edo elizara bateko, baina, bueno, jangoikoa beti presente gutzen dute eta fedearen kontua jangoiko salbatuko aldiko eta beti. Bai, erligio sogoak bezala izaten die, praktikanteak ere, baino gehiago esan duke, errexagoa da, igual gazte bat Kolombiakoa, o ez da ginongoa elizen ikustea, igual hemengo, baina. Batez ere ikusten da kapitaletan, jende gutxi daukagu esateko. Baina, oik ere, batzuk etortzeie. Baina hori ikusten da, parrokia askotan, ikusten dituzu, Ekuadorrekoak eta Kolumbiakoak eta bi xamarra jende arten, eta gazteen arten handigoa. Orduan bai, gero beste batzuk izaten dira evangelistak, behitere, gehien bat Zentroamerikako oik, dezente izaten dira evangelistak, orduan horiek ez dute parte hartzen gure... Bueno, zuek beti pertson horiek ere Meliz barrutian, nahi badute etorri eta sartu eta egon zuekin, eta egitu behar zuek. Eta beste askok euskeraz egiten badute, beste hiru batean moituko lieke, berak sentituko lieke ongi ere bai, katalanak ere hortan mintzatzen dira, eta inor presionatu gabe, baino egokitu moduak eta posturak horrela hori hemen ikusten egiteko. Hala ikusi dela. Etorri dienak, batez ere gaztek. Edadeko bazailago da ikasteko, baino gaztek euskeraz eta D ereduan eta induen guztik ikaragarri ongi integratuta daude. Lehitza baten badaude, Otabaloko baditxo bat, Ekuadorrekoak, ketxu egiten dira, eta gaztetxo ikiari ongi euskeraz. Iguale, oik etortzen dira, katekesira eta iguale komunierako, konfesioak,
Eta esate dut, nola nahi zuta, euskaraz, eta leitzarrek bezala seguen egiten du, leitzarrek euskara, eta hemen ere bulgariarrak, hasieran etorri ziren bat, errateraz joatezian irutzuna, goi hasi ziren hemen eta oso integratu dira. Bueno, zu Ignacio ere gradualki uste euskara sartzen desentea ikuzela, hori iruditzen zait bai ez, segitu zure traiektoria, pixka bat, behin gainera konbentur euskeraz lau hitza edo entzun izun, sekulan enuen entzun hitzatere konbentur, eta bera esan hausarta Ignacio ere. Eta, bueno, hemen ere bai, pixkalaka, nik esan baitian Jesus Jaimerenak, ni Martin Manikoa DB batekin, eta da euskera enaiz izan du kapaz lekun berrin sartzeko, enaiz izan du kapaz. Por lo que sea, mila gauzaingatik, hasi beharko nik ineak analizatzen dola. Eta, bueno, zu kontzea, eskalaka sartzen. Don Jesusek pausa hondik eman zen. Bai. Kantak eta zeak eta euskera dezente. Bai, niara gintzitun. Iandero goten zan gara jartan mojetan, behatzetetako meza euskeraz. Eta Don Jesusek asko intzuka, gure zonalden, pixkat herri gehienetan ematen dugu meza euskera utxean. Goizutan, arano. Leitza bezpera joiten du biligua, baina eguneroko eta euskeraz. Larrango herri gehienetan euskera utxean. Araitzen, bete lun erdera pixka saltzen du, baina bestetan euskera utxean. Por cierto, leitzen zubiturren zena izaten duan, asentu principal hartan esan izan da, hondikan ere? Hor kontu, gari baten alkatea eta kontzejalak eta jartzen ziren, da bai, berako iturra daude, beti horta jartzea, alkatentzako eta kontzejalentzako dauden asentotan, hor goten da. Bai, labandetan eta entierrotan, bai. Bida, segitzen dugu. Bueno, hemen lekun berriin, pues hori. Eta hemen lekun berri da, bueno, gero ere, gu imotzen ematen deu, eta latasa eta horritza ere erdaldu xamarra dira, latasa eta horritza, baina bestela, kasi legun berri da erdaldunena, hemen jende asko daki euskeraz, nik beti sartzen dut, komentun ere, fijatzen bai, ze jende dago, igual, 15 bat etortzen dira hola, egunero, eta 15 egitatik, behatzi hamar euskaldunak izan dira. Egia da, herritan jaiotago. Untzin, baina gehienak, bi eren, gutxi gora bera, euskaldunak izaten dira. Orduan beti, garai baten egiten ginen meza bat komentun erdera utxean, eta bestea parrokin bilinguea, egia da, bera dezendik, baina bilinguea. Eta guain, komentu bakarra emateakinik beti zeo zer detaile bat. Eta gero parrokin ere, nik uste dut hemen, nahiko ongi deula, jendek badaki, meza, euskara segitzen. Gero, irakurgaiak eta sarmoia oiztaixeagoa da. Batzuk eskatzen du igual, entierro batzutan da eskatzen zuen, eta nik oso gustu egiten. Baina, beste batzuk esate, erderaz hitz egin, jendeak egin eta... Hortara goza, hande bat demogutxiz tesis bat euskararazko giroetan, bilera batean, haitu ginean eta hola, eta gilditu ginean gauz batera oso gaizki egiten dela, aparte, zu eskatzen behar zizute difunturen familiko hori aparte, hori bakutxa respetatu beharra dana. Baina lehenkoan hor, intzinen zu, horren aurka jendea mintzatu zananeko horretan. Zuk intzinen sermoia erderaz, eta gero euskeraz labitza, eta hola. Baina hori beti alderantziz behar dela izan, tesis horrek esaten zuen. Zuk egiten duzu erderaz, eta guri sobratzen zaigu euskara, euskara egiten duzu labitza zehientzako. Denak ulertu dugu, zu erderaz aizerala, denak ulertu dugu. Euskarazko labitzaiek sobera daude. Ez du sentidurik, denak badakiguz esan duzun, denak horrela. Zu egiten duzu, bai, izkerat, pentsaladatxo bat anzi euskaraz. En cambio, bestela izango balitzaka, zuk euskara egin duzu, eta orain baita egingo ditut laburpentxo bat erderaz, euskaraz, ez dakienako, eta gainera logika guziarekin, eta berak ere jakin dezatela. Orduan, hori egiten da, ez bakarrik zuk intzin lagoz lehengoan, hori lehengoan ere horrela manifestazio batean egin zan, eta okerrik eragarria jozuten analista horiek dala hori. Nik pixkat, nik egin nuena, ez da eriburu bat zen, baina hor esate baterako euskaraz esan duena ez zan erderazkoaren laburpena bizik eta ezberdina, nik banakin hor Antonioen entierrokoan jende euskaldun asko zegoen. Asko, bera ere. Nik
familia galdetu nion da esan zidaten hola. Bai, Nik bai. egin nuen familia esan da. Esan izan balia. Kasu horretan, familia izan duena, bale. Bai, horregatik, bi pixkat egiten dut entierrotan, duda bali bauke galdetzeiet, eta esaten didatena, ala xen egite, ez da, joan hiltzenean, uste gutxen nahi dugu, oso ongi. Entierroa balin bada huitzin edo gorrikin edo galdetu etortzen badia, baitu parientek eta ingo zinu karderaz pixkat olakon bat egin izan dut. Zuk esan duzun hori, beste herri horietan, bai tokatu izan zait, esatea, kanpotik etorri parientek eta ardu bono, sermoia euskeraz, eta bukaeran erderaz hitz batzuk gaien entzako. Hori da. Edo frantzesez, errazkinen, frantzien bizizan izan nik frantzesez, esango ikut hitz batzuk, handik etorri diren entzako, estilo hortan. Oain, ni bat nator, zuk esandakoakin bat nator, erabat. Euskera ez daitekela izan bakarra, ja danak deskonektatzeko eta lau hitz esan. Ez gainera, zu euskera esaten dizu lau hitzaiek, baina ez esaten dizu. Ignacio, guka ulertu deu, zure esan duzu da dana. Euskara segitzako, gu ulertu deu dana, hori justamente lehenkoan, demo gutxi izan, hilabete bat edo horretan haitu ginela, eta gero komentatu joan eneidari, eneida baizu gure apaitza jauna, berriz egin dibura hori, esaiozu. Eta hongi dago, bat nator baina, baina hori pixkat, eta hau da, lekun berri da bilinguena, hemen komplikazio pixkat, beste hoitan ez dago arazorik. Goiztuta baten inork ez du jartzen euskara zein dezuna. Ni ustean zaik baten dieguzia dana ulertu ez altela, zertan nahi, euskara tope eta denan zarako pixka bat. Eta Eliza gaina holakoa da, denek euki behar du bere tokia. Eta Eliza, gero eskatzen dutenan familiak ere partikularki eta beste mundu bat da, baina ezke justo esate izut, elaboratu zara hori nola eroikeran askotan hortan, trampa hortan, ez horrela erderaz egin, horrein euskara, baina euskara zein egin bat. Oan zain zako euskara, guk ulertu deu dana, erdera. Gu ez deu deus ere beha, erdeunek ez dute deus ere beha, euskara zizerana. Eta hori eiken zan asko, ez bakarri, Eliza, aparte, manifestazioetan, konsultazioetan, eta horrela, eta hainbat, baina hori okerrik era. Horrek sentidu da zeukan, jendeak erderaz etzekin garaien. Hoi da. Eta horra egiten zen, hor ikusten bada, hemen, neska horri esateko, San Miguelera joaten zehalaik ikustu dituzu hor, badaude bi letrero haundi. Eta gartzen du ez dakizen bat, 10.000 lagun aiatu ziela, ez dakizen urtetan, eta ez dakizen bat apez, 400, eta gartzen du, predicó en vascuence haciendo un resumen en castellano. Al final, hola, San Miguelen, emeretzigarren menden, haizien horretan. Pues pentsa. Eta nik normalen hola bitara egiten bedalaik, eta esate baterako betelun, nik ematen delaik bezai gandetan, egiten dut bita. Baina ez dut gauza bera esaten dut igual bi ideia bat esaten dut euskeraz, eta beste bat nik hola egiten dut. Ez errepikatzeagatik, nik betelu baten euskeraz entenditzen ez duenak, Elizen oso gutxi izango dira. Bi edo hiru, baina hoik ere nahi dut sentitzea. Eta gaineko, eta erderazten. Orduan bai horretan. Bai, zuk eskertu gara daukazu baten zaizun guztu. Zer digreses, fieles. Beste abondu batera kliente esango nuke, baina izan kliente hori bosten eritzan ere, zaulanten. Ez da egokina egon, baina zaindu beharra daudela. Bai, dudik gabe, bate dire guztia da, ez? Esango dio Ignaziari, esango dio zu, esango dio. Ongi dago, eta gainera olako gauzek esatea oso ongi dago. Bai, izke. Apezak jakin behar du jendek ze pensatzen du, baina ingurun. Batzuk ez, jendea guztu, ez, baina esaten haizu, euskera gehiagi edo gutxiegi edo. Nahi kostatzi izan, ulertzea. Enien ulertzen belli bizin hasiera, baina, klaro, gero bai, eta klaro, ezke hori da, zu erdera zaizten zerta. Gero euskara, baina euskara zeientzako horrein, no? Gainera, demo pasaba besterik, ez da? Ja, ulertu deu danak, zatu zuguzia. Hori badu euskalduna gabentaia, bi hizkuntza dauzka, eta bat erdera zai bada dena ulertzen. Ez dago deuskaren problemarik, alderri hortatik. Baina gauza be, goxotasunean. Bestela, karo, beti erdera joko gino, eta euskerak ere, bere toko euki behar du. Maiz da, bitako jende. Gainera, meza euskaraz eman zinuen, kantak ere euskaraz eman zuzien dana. Eta bai, eta gero gainera,
Euskaldun semea, bai, horrela bai izanik eta nik egon izan du naiz. Garai batean kasi erderaz, etzakin persona dena erderaz. Gogorra ikentzai. Egingo due, burrengoak, izango dielako, ezkondu gauta hue, erderazko persona sartu dielako, baina persona peto euskalduna. Garai batean kasi erderaz etzakina, eta euskara utzea, zego horra iken da, kasi hola gertatzen da. Bueno, Ignacio, animoz ondo orduan, esan duzun bezala 50 urterekin, pletoriko zaude, sanik ez? Jainko hori eskarrak ongi. Ongi. Osasun ez da ongi. Meituta gusten zaitu, beti zainduta oso, deporteare beti egin duzula pixkat. Pixkat. Lehen asko egin zinuen. Asko hori, asko hori da. Bueno, pues azorea behar da, zuek ere osasuna behar zue. Persona batek osasuna daukana transmititu egin du, eta zuek ala behar da. Zuek esaten duzuna, sinestatua, beti izaten dira. Ezke zuen gandizen broma haintu izan du ikugu. Bai, hoi dio ofizioi txarrena. Beak sinestatzen ez duena, sinestatua azten da. Hoi denak bizkarrean hartuta aurrera motxilagin joango zea zueren... Bai, ja ohituta. Eta pixkar gainera umore hortan... Humorea iman da, venga, ez? Esate batean lehen urtean, hogeita hiru izan, arruitzen da txerri afari, bertxo afaria... Joan zinean ara elkartera? Bai, ibonek esan zinean, joan izen. Gaion bat jarri gol bertxolarien? Sebastian Lizaso eta Mendiburu... Mendiluze. Mendiluze eta Lizaso bizitzen da gau. Apesa, bueno, ya, hori du diga, saio berdia egin da. Zer nahi zuten, no? Baina ongi, humore egin, baina respetua de bai, eta oso giro politean, bai ez ez. Nei, gehiagin porta, hola balin bada bintzat ez da. Ba, nik uste, bakutsa dagoen tokitik transmititu eta bizipoza eta goxamena. Guk ere ofizio pixka bade, zuena diferentea da, baina transmisio hori beti zorion zua izateko. Eta hortan asko aldatu da, alde hona de badu, elizak aldatu da, ikaragarri hortan, lehen beti behinga eta jotzen zinuen aparatu eta behinga infagnoa eta behinga eta ez da gizar da. Horin, bildurru ez etako enbeste. Bizia baditu nahiko komplikazio bestela ere, Hori da, jarri bat izan duzan ikuste moda, ez da izan du horla 2000 urtetan, Jesusek ez zuen hola hitz egiten. Eta, bueno, hor garei bat egon duzan pixka moda bezala. Bai. Behinga eta garai bateko bildurra eta utzi pakean, goxo, eta horrela ba. Oso mirazio, pues bueno, beti Garizumarako onbi joizut, ez dugu zer esan Garizumari buruz. Ordu bat hemen solasean eta, bueno, pues Garizuma badakigu, gutxi hori kristauentzarako oso garai berezia dala, ez? Hori da, guretzako da garai berezia, Garizuma eta gero Paskoa. Importantena da Paskoa, Garizuma da Paskorako prestazioa. Hori da. Eta, penitentzi garaie, otoitza, penitentzia eta limosna edo laguntzea beharren daudenei, izaten dira hiru praktika, Garizumakoak. Eta gaur austerreguna, eta gero ostiralak ere baduelako kutsua, haragia ez jatea, eta ostirala ikutzen du beti, Garizumako kutsu hori, gero gurutz bidea, iraintzen esate baterako, egunero, egiten da Garizuma gurutz bidea. Zitan gero, ostira Santun egiten da Santa Cruzera, eta horako... Ia zikiara Garizko jendetza zan, konbentun mezan, gaur bi meza daude, bata Josefoakin Goikotxearen aldekoa... Hiru aurretik egiten duzu ere... Lauretan egingo dugu, katekesiko gumekin, meza, eta gero bostetan, Josefoakin, eta gero konbentun seiterritan. Konbentun seiterritako mezari hauten jendu ingo dio bizkatibo alberra da, horrelako bi mezak egotea modu horretan, baina jendea badu egun honetan zerbait berezia, austerreguna, sentimentu handia izaten du. Eta, bueno, esan duzuna ba, gero azte utzian, gero gainera, ikindu gainera, inauteriak atzoia lertu zan festa, ez? Eta izan du kontrastea, ikindu, bia atzo saltokan denak ikusten zion saltsasun lan zen, eta gaur berriz gu. Serio gaur, Eta hori zan gainera, inauterian esan nahi hau zen, zan azkeneko juerga, gero 40 egunez, txintxo egoteko. Etoriko zarakoz, bai.
Zuk ere bai, zeure buruari, sakrizio pixka bat berezia ere gartzen diozu urtero alako zerbait espeziala. Bai, pentsatu bai. Beti bai, ez? Zerbait hola, batez ere izan da bila, zerbait. Behartu, behartu. Pertsona beti bilatu behar zaiola zetuzuten gara iberete. Gainera, persona ongarri du, persona beti bilatzen jomate. Bueno, eskerrik asko eta zeo nase, sartu egipa. Venga, agur.